Gernikatik abiatuko gara, urriko lehen asteleneko azoka antolatu baitzuten. Eta beti bezala Euskal Herriko Piriniar arrazaren lehiaketa nabarmendu zen. Egun handi hau laburbilduko dizuegu. Aste honetako albistegi zabalean 3 albiste. San Sebastian gastronomika jardunaldia, Igartu Beiti baserrian egindako sagardoaren astea, eta Euskal Herriko gazta lehiaketa Idiazabalen antolatua. Azkenik, Basque Food Clusterraren helburuei eta jarduerei buruzko erreportaje bat ikusiko dugu. Euskaber eta Delikaz enpresen eskutik jakingo dugu ze eskaintzen dien klusterrak bazkide dituen 160 enpresei. Gernika apain jantzita esnatu zen urriaren 6an, urriko lehen asteleneko azoka berezia ospatzeko ekitaldi nagusia gogoan, Euskal Herriko Piriniar arrazaren lehiaketa. Lehiaketa honek hemengo behi arraza hau sustatzeko balio du eta aurten 38. edizioa bete du. Goizean goiz, laino trinko batek estaltzen zuen udalerria. Abeltzainek abereak prestatzen zituzten desfilerako eta jaten ere ematen zieten. Igandean izan zen lehiaketa eta astelenerako utzi zuten abere onenen hautaketa 4 kategoriatan. Intseminazio zezenaren alabarik onena, eme gazterik onena, behi heldurik onena eta ganadutegirik onena. Bizkaiko, Gipuzkoako eta Nafarroako 14 ganadutegik hartu zuten parte. Hauta abereak denak ezaugarri genetiko bikainikoak. Abere bakoitzaren izaera eta eziera oso garrantzitsuak dira. Gogor lan egin behar da urte osoan, Josu Ostizek azaldu zigun bezala ganadua garbitu bitartean. Denbora asko eman behar duzu beraiekin, ondo prestatzeko eta ona behar bezala ekartzeko. Garrantzitsuena da otzanak izatea, zuzen ibiltzea. Ondo ezita egotea eta zure atzetik ondo ibiltzea ere garrantzitsua da. Es importante, sí. Karpa ondoan, eskulan eta elikagai postuak zeuden. Postu batzuk urriko azken astelenean ikusiko ditugu berriro. Eta gaur morgako txakolinagaz, eta gaur gaztelena, balelango gaztelena, urriko lelango gaztelena, eta ia, zelan datorren egune, ze goizian hotza onda, lainoa, eta oinoski gurten dugu, eta ez dakit zelan entroko den egune. Beste batzuen helburua, euren burua ezagutzera ematea zen, erlezain gazte honen kasuan bezala, lehen astelena aukera aparta izaki. Etxetik kanpora ateratzeko aukera bat da, eta etxetik ateratzeko batez ere. Goizerdian eguzkia behelainoari gailendu zitzaion, eta Santa Ana parkea jendez gainezka zegoen. Abeltzaintzaren eta Piriniar arrazaren zaleak hantxe bildu ziren, abere zoragarrien hautaketa ikusi nahian. Gernikako ikastetxetako ikasle ugari ere bazirela nabarmentzekoa da. Desfileak hasi aurretik, Koldo Bilbaok abereen maila altua goretsi zuen, igandean antolatu ziren atal guztietan. Maila oso altua da. Zentzuzkoa denez, abererik onenak ekartzen dituzte. Oso ondo prestatzen dituzte. Abeltzainek ahalegin handia egin dute abereak ondo prestatzeko eta ondo ezita ekartzeko. Perfecto. Epaileek baloratzen dutena ulertzeko, aurten liburuska bat banatu dute ikusleen artean. Oso gida erabilgarria lehiaketa jarraitzeko. Primero, un animal de carne... Haragi abereak dira. Bizkar luze zabalak eta ipur masail eroriak izan behar dituzte. Izan ere, bizkarraldean daude haragi zatirik nobleenak. Funtzionalak ere izan behar dira. Mendian igaroko dute bizitza osoa. Beraz, hankasendoak behar dituzte, eta errape honak ere bai, kumeek errapetik ondo edoski dezaten. Errape buruak txikiak eta finak eta funtzionalak izan behar dira. Eta haragia bereak direnez, volumena eta haragia pilatzeko gauza izan behar dute.
Hantxe zeuden Piriniar arrazako abererik onenak. Baina garrantzitsuena, Euskadiko Piriniar ganadutegi ia guztien maila ona da. Gutxi harritu, hobetzean baino ez baitute pentsatzen. Abeltzainak beti saiatuko dira abererik onena lortzen. Hobetzeko bilaketa etengabea da. Ezaugarri genetikoak hobetzea eta abererik onenak lortzea da kontua. Ez dago mugarik. Los mejores ejemplares en principio no tiene tope. Une hartan protagonistak etzekien, baina egunaren amaieran Juan Cruz Bikandi omentzeko asmoa zuten bere bizitzan Piriniar arraza hobetzen lagundu duen abeltzaina. Gaur egun, Jon Koldo semeak eta Koldo Bilobak gobernatzen dute ganadutegia. Hay un ganadero histórico de Iurretan badago abeltzain historiko bat. Juan Cruz Bikandi. Gernikan urte askotan parte hartu du. Piriniar arrazaren erreferentea izan da. Eta zorionez badu errelebua. Haren semea, Jon Koldo Bikandi. Eta haren biloba, Koldo. Beti etortzen dira euren ganaduarekin. Juan Cruz adinean sartuxea badago ere, alaietak hementsu eusten dio bere buruari. Beraz, ondo merezitako omenaldia. Y dinámico. Abere bikaina hauek aragitarako izango dira. Piriniar abereen doainak ezagutzeko haien aragia txingarretan prestatu zuten. Bideo berik ez dago arraza autoktono hau sustatzeko. Urteroa errepikatzen den ekimenaren onarpen maila ilara luzeek erakutsi zuten. Juan Luis Irazola dugu Piriniar arrazaren elkarteko burua eta Piriniar ganaduaren garaiona azpimarratu zigun. Baserraztu duen Pirinikar arrazan, momentuz oso egoera honen egoz. Da momentuz sekorrak eta behiek eta diru asko balitu da, eta ikusten da, baserretan hartien bastante alegria ikusten da, baina urte pilo bat egon gara, beti lur jota, baina momentu honetan, por lo menos, alegria dago baserraztuntuen. Abereak pistan zeudela, Arantza Atutxa Bizkaiko nekazaritza diputatuak garbi esan zuen urriko lehen astelena erakustoki ezin hobea dela gure arraza autoktono hau sustatzeko. Gure arraza autoktonoak oroar, gorde beharreko altxorra direla gaineratu zuen. Placer bat da gaur hemen egotea Gernikan, batez ere gure arrasakoak diren Pirenaika hauetan egindan hobekuntza genetikoaren emaitza ikusten, ez da? Hainbat eta hainbat animali ditugu hemen, eta hemen ikusten da ganaderuek egiten da ben lana urtean zehar, eta plazerra, hainbeste jende ikustea gainera, umeak eta ingurutik, arraza honek gure lurraldean egiten duen onura hori zabaltzeko eta sentzibilatzeko. Intxeminazio zezenaren alabarik onena Markina Xemeingo Urko Pagoagaren ganadutegiarena izan zen. Orozkoko Arbaiza anaiak garaile atera ziren behi gazterik onenaren atalean. Eta behi heldu onenaren eta hazienda onenaren atalak Iurretako Jon Koldo Bikandik irabazi zituen. Hala ere Bikandi sendiak gehiago gozatu zuen Juan Cruzen omenaldiaz. Ondo merezitako aintzatespenak unkitu egin zuen, espaitzuen espero. Egunari amaiera emateko agintariek sariak banatu zituzten, baina denbora osoan Piriniar arrazaren abeltzainak izan ziren protagonista. Lan bikaina egiten ari dirata. Urriaren 6tik 8 bitartean, San Sebastian gastronomika antolatu zuten berriro Donostiako kursal jauregian. Egun hoietan, Donostia gastronomiaren munduko hiriburua da. Chef, produktu eta sukaldaritzarik onenak arretagune bilakatzen dira. Erakustaldiek eta hitzaldiek protagonismo osoa hartzen dute.
Auditorioan hitzaldi ugari egin ziren eta garrantzitsuenetako bat San Juan ontziaren miraria izan zen. Han, 16. mendeko baleontziaren berreraikuntzak eta sukaldaritzak bat egin zuten. Jaurlaritzak itsasetxea kofradiari lagazion bere lekua. Proiektu honek artisau arrantzaren balioa azpimarratzen du, beti helburu batekin. Sektorean belaunaldien arteko erreleboa zaintzea eta basurako arrain kontsumoa bultzatzea. Guretzako aukera ezin hobea da, kofredi itsasetxeak egiten duen lana hemetik be, San Sebastian Gastronomikako forotik aurrera atarateko. Azkenerako kofredia itsasetxea proiektu komunikatibo eta divulgatibo bat da, eta hortze dau gure lanaren garrantzia, ezta? Bertatik guk egiten duguna da, gure sektorearen garrantzia eta gure arrantzaleen produktua balion jartzea, eta sektoreak dituen erronkei begirada bat emotea da azken finean plazaratzea. Ekaitzek eta Mikelek dastaketa bat egin zuten hegaluzea eta Euskadiko ardoak erabiliz. Eusko Jaurlaritzak mondozkun estanetik egiten duguna da, alde batetik hemen publiko generalari emotetzaguz degustazioak, bai Basque Wine, Euskal Ardauenak, kilometro zero, lurreko kilometro zero, eta bai gure arrantzalek ekarten duzku esan produktuek itsasoko kilometro zero, ez da? Orduen hemen, bokau diferentiek preparata dekoguz, ardo diferentiekaz, bai Sagardoa, bai Txakoline, hiru denominazioakaz, eta Arabarra Errioxarran ardauekaz. Bestalde, urriaren 8-tik 18-ra, Ezkioko Igartubeiti Baserri Museoan Sagardoaren astea antolatu dute, eta dagoeneko 24 edizio dira. Igartubeitik eta Euskal Herriko sagardoaren ibilbideak lankidetzan antolatuta, urriaren 8an egin zuten horren aurkezpena, baserriko instalazioetan. Sagardoaren asteak zentzua eta oinarria ematen dio guk egiten dugun guztiari. Halako egitura bat edo halako baserri bat bizirik mantentzeak oinarri bat markatzen digu eta historikoki egin denari erabateko zentzua ematen dio. Eta hori da gure bisitariei, bai kanpotarrei eta baita hemengoi ere adierazten dieguna. Beraz, halako sagardoa asteak eta hemen baserria benetan dantzan entzuteak ematen dio oinarri oso sendo bat gure euskal sagardoari. Sagardoarekin lotuta jarduera asko antolatu dira egunotan. Baina 17. mendeko baserrian sagarrak zapaltzea da ikuskizunik sonatuena. Urtean behin bakarrik egiten da. Zapaltzelanak sagardoaren alderdi tradizionala indartzen duela esan zigun Kizkitza Ugarteburuk, Baserri Museoko koordinatzaileak. Bai, Igartubeiti Baserri Museoa 15. mendeko baserri bat da eta dolare baserri bat da. Orduan urrian sagar garaian egiten duguna da hemengo dolarea martxan ikustea, martxan ipini, jendeak ikusi ahal izateko, nola egiten zuten garai hartan zagarzuku hori. Eta baita ere, prozesu guztia ikusten da, zuzenean, sagarra nola botatzen da askara, eta nola joaten diren egur batzuk ipintzen, eta nola prentsatzen zuen abe luze batekin eta kilo askorekin, prentsatu, eta ikuiura nola lortzen den. Eta da oso jarduera sentsiblea, usaindu daiteke, sagar muztioa, eta dastatu daiteke, eta baita ere ikusi pizka bat, gare hartan nolako lan egiten zen sagarrarekin. Gaur Idiazabalen amaituko dugu saioa, aurreko igandean baserritarren eguna ospatu baitzuten. Udalerrirako oso ospakizun berezia da eta 100 lagun erakartzen ditu, ganadu erakustaldiez eta gazta eta eskulan postu ez gozatzeko. Euskal Herriko ardigazten lehiaketa da egunaren ardatza, dudarik gabe, lurralde lehiaketetan sailkatu diren onenek hartzen baitute parte. Lekarozeko infernuko gaznak eskuratu zuen lehiaketa garrantzitsuaren saria. Zorionak portariari! Guretzako kriston rekonozimentua, azkenean urteko lan guztien emaitza bat,
Olako sari batzutan ikaragarria guretzako. Sarik handiena da gure bezeroak gugan konfiatzea, gazta saltzea, baina olako rekonozimentu ikaragarri dira. Azkenean gure animoa, indarra eta hurrengo kanpainai begira, kriston indarra bintza bai. Idiazabalgo azoka arrakastatsua izan zen, eta infernuko gaznako kideak izan ziren protagonista nagusiak. Basque Food Clusterrak bere eginkizunak agerian jartzen ditu bere batzar orokorrean eta bazkide batzuen produktuen salmentan eta dastaketan. Horrez gain, urtean zehar era guztietako jarduerak antolatzen ditu. Eta indartu nahian dabilen jarduera hoietako bat, bazkidei bisita egitea da, haien lana sakon ezagutzeko. Virginia klasterreko berrikuntza zuzendaria da, eta gaur Zaldibira etorri da Euskaber kooperatiba bisitatzera. Euskaberrek guztira 38 olio errule etxalde txiki ditu eta arrautzak merkaturatzea arduratzen da. Horretarako, prezio zuzena ordaintzen du beti arrautzen truke. Carmele, Euskaber enpresako gerentea da eta Virginiari lagundu dio bisitaldian. Kooperatibari arrautzak saltzen dizkioten etxalde guztiak dira Euskaberren arima. Arrautzak erruten dituzten olioen ongizateari ematen diote lehentasuna. Belardietan aske ibiltzen dira beraz, eta landako arrautza ekologikoak jartzen dituzte goi kalitatekoak. Zaldibiko instalazioak erabat mekanizatuta daude, bertan arrautzak sailkatu eta banatzeko prest uzten dituzte. Virginiak Basque Food Clusterra aurkeztu digu. Euskadiko elikagaien klasterra 2009 urtean sortu zen, klaster mailako politikak garatzeko asmoz. Klasterrak antolakunde dinamizatzaileak dira, eta elkartekidei lehiakortasuna hobetzen laguntzen diete. Denbora osoan, 2009tik orain arte alegia, klasterrak 4 ziklo estrategiko izan ditu, eta bilakatuz joan gara beti. Hasieran, handitu eta bazkideak erakarri nahi genituen, konfiantzazko giroa sorrarazteko. Klasterrak lehiakortasuna bultzatzen du lankidetza giroan. En entornos de colaboración. Gaur egun klasterrak 160 enpresa ditu eta elikadurakateko maila guztiak barne biltzen ditu. En el clúster actualmente somos 160. Klasterrean gaur egun 160 bazkide gara. Lehen sektorea dago, abeltzaintza, nekazaritza eta arrantza. Gero, elikagaien industria, produktuak eraldatzeko industria eta dagozkion azpisektore ugariak, haragi eta arrain produktuak, edariak, ardoa, ura edota garagardoa. Jaki aurrez prestatuak, kafea, txokolatea, gaztak eta kontserba lantegi ugari. Eta arrautzak ekoizten dituzten enpresak, Euskaber adibidez. Eta azkenik, banatzailea. Lo que sería la distribución. Basque Food Clusterra tresna garrantzitsua da gure herriko elikagaien sektorea indartzeko. El clúster es un lugar de encuentro. Klasterra lankidetza proiektuak garatzeko topagunea da, eta enpresen arteko lotura bultzatzen du. Horrela, berrikuntzako eragileen eskutik, enpresa hoien lehiakortasuna handitzen laguntzen duten proiektuak abian jar ditzakegu. Competitividad en las empresas, ¿no? Virginiak elikagaien sektorea zehatz deskribatu digu. Enpresa txikiz eta artisau enpresa osatuta egotea du ezaugarri. Kalitatea da beraz daukaten tresnarik garrantzitsuena merkatuetan lehiatzeko. Euskadin kalitate honeko produktuekin egiten dugu lan. Artisau produktuak dira.
asko zaintzen dira, lehen gaiekin hasita. Eta hori guztia ordaindu egin behar da. Gu prezioekin ez gabiltza leian, balioekin bai ordea. Garrantzitsua da egiten jakitea eta komunikatzen jakitea. Enpresek gero eta hobeto kontatzen dute nortzuk diren. Produktuen balioak nabarmentzen jakin beharra dago. Kontsumitzaileak uler dezan zergatik ordaindu behar duen gehiago. Lo bueno que hacemos aquí. Bestalde, Karmelek Euskaber aurkeztu digu. Oilo erruleen ekoizleek bultzatuta sortu zen kooperatiba hau. Euskaber kooperatiba bada, 38 baserritarra ez osaturiko kooperatiba, baserriak Bizkaian, Nafarroan, Araban eta Gipuzkoan dauzkagu, eta dira baserri txikiak, landa oilo dauzkanak eta ekologikoak, hemen gure oilo guztik oso pozik bizi dira larrean. Eta Euskaberren helburua da baserritarrek eraduin batean bizi daitezkela baserrian eta baserritik, eta hori garantizatzeko Euskaberrek konpromezua hartzen du beraiek ekoizten dituzten arraut guztiak erosteko eta prezio justu batean ordaintzeko. Prezio justu horrek esan nahi du beraiek egindako inbertsioaren rentabilitate hori bermatu egiten dela, ez? Klasterra funtsezkoa da aholku emateko Euskaberri eta horren antzeko kooperatibei eta 160 enpresa elkartuei. Euskaberri ze aportatzen dio, nik esango nuke dela, ez da egite, Eusko Herriko departamentu txiki bat bezala ere bai, ez? Egiten du entornoaren vigilantzia hori, baino eremu guztitan, ez? Bai digitalizazioko eremuan, bai produktibidade eremuan, bai etorkizunako tendentzia dauden eremu horretan, ez? Eta azkenean ere, enpresa bakoitzak bere kabuz ezin ditu proiektu asko aurrera eraman edo investigazio gauza asko aurrera eraman, horrek daukan kostuarekin, orduan, klasterraren bitez hori bideratu egiten da eta ezagutza hori konpartitu egiten da, ez? Bakarka arituzkero, merkatuan lekurik izango eluketen ekoizle txikiei egiten die mesede Euskaberrek, merkaturatze kontuak gainetik kentzen dizkieta. Baserritarrei begira, Euskaber dela bizibodu baten garantia, ez azkenean beraiek individualki gauza asko ez lituzkete posible ingo, ez azkenean beraiek inbehar dutena da oiloak oso ondo zaindu, oso ondo alimentatu, eta gero gainontzeko gauza guztiak hemen egiten dira Euskaberren, ez da, ikusi duzu hemen klasifikazio zentroa dago, hemen administrazioa, alde komertziala, fakturazioa, salmenta, kalidadezko departamentua, orduan, nik uste dut bermatzen diela alde batetik lasaitasun hori, ez da? Beraiek zentratu behar dute oiloak ondo zaintze hortan, baina gainontzeko gauza guztiak hemen egiten dira, ez? Orduan nik garantia baten bermea da, ez? Euskaberren parte izatea, esango nuke. Karmelek berak azaldu digu arrautzak jasotzeko eta hoien kalitatea bermatzeko prozesua zertan den. Trazabilitatea bermatuta dago. Astean 2-3 aldiz, gure kamioia joten dira baserri bakoitzera, eta jasotzen dituzte, egun horietan oiloek jarriketako errutako arrautzak. Honea ekartzen dira, zaldibira, eta hemen klasifikatu eta ontziratu egiten dituzte, ezta. Noski, Eusko Label zegiluaren pean komerzializatzen ditugun arrautzoiek, gainera, kalidade eta auditoria pila bat dazkagu, ez? Eta ez bakarrik bazik Eusko Labela izategatik egite dituna, baizik eta sanidadea eta geronek ere bai, ez? Euskaberreko kalidadeko departamentuan 2 pertsona daude, baserrien gandik oso gertu daudenak, ez? Eta orduan, urtean 2-3 aldiz, juten dira areak autokontrolak itea, eta dana, ziurtatzea dana txukun daukagula, ez? Gero gainera, orain APP berri bat daukate gure baserritarrek ere bai, eta horrek laguntzen digu asko, baserri bakoitza nola dijoan eta ikustea.
Virginia Euskaberreko lanetan utzi eta Jonander Egaña klasterreko zuzendari nagusiarekin elkartu gara, itzordua baitzeukan Patxi Arrutiarekin, Larrabetzuko Delikas lantegian, ahate eratorriak ekoizten eta prestatzen dituena. Jonanderrek Basque Food Clusterraren helburu estrategiko handienetako bat aipatu digu, harremanak eta loturak sortu beharra. Hain zuzen ere, garrantzitsua baita enpresen artean sinergiak sortzea. Bilatzen ari garena da, alde batetik, enpresentzako klusterra izatea bere garapen bidean, bere laguntzaile printzipala, ez da? Horretarako, gauz enpresak eta bizitatzen, ikusten, beraren gandik hurbil egoten, eta gero, bigarren aldea da, enpresen arteko harreman hori lantzea, ez da? Ikusten dugu, euren arteko konexioa oso garrantzizkoa dela euren garapenerako, klusterrak bultzatu egiten dago kooperazio hori, klusterreko enpresetako departamentu ezberdinetako jentia elkarrekin ipintzea, eta ikusi, zeitzuk izango ziren euren arteko sinergiak zean euren artean lagundu, eta elkarlan hori bideratu ez da. Behin barruan, Jonander eta Patxi Delikas lantegiko gela eta sail guztietan izan dira. Ze enpresa mota den kontuan hartuta, babes neurriak apartak dira. Ekoizpen bakoitzak bere konpartimentua du eta gainerakoetatik isolaturik dago. Ahate eratorriak egiteak hala eskatzen duta. Garbitasuna eta higienea dira nagusi areto guztietan. Patxik Delikas lantegia aurkeztu digu 80ko hamarkadan sortua. Delikas orain dela gutxi gorabehera 35 urte sortu zela, 88. urteko amaieran, eta hemen lan egiten dugu ahateak ematen dituen produktu guztiak. Geure granjak ditu, ere mataderoa, eta hemen Larrabetxun prestatu egiten dituguz, horretatik saldu egiten ditugu produktuak. Basque Food Clusterreko kide izateak onurak dituela esan digu Patxik. Batez ere, beste enpresa batzuekin harremanetan jartzeko aukera ematen die. Delikas klusterreko bazkidea da, eta benetan asko eskertzen dugu euren gandik hartu egiten dugun laguntza, edozen gauza edo galdera daukagunean beti daude prest gu laguntzeko, eta ere klusterrekin landu egiten dituguz beste enpresekin harremanak, bilatu egiten dituguz batera lan egiteko aukerak, eta benetan asko eskertzen dugu eta asko ikusten dugu oso positibo klusterreko bazkidea izatea. Delikasen produktu sorta oso zabala da. Hemen lan egiten dituguz eta egiten dituguz ahateren produktu desberdinak. Hemen ikusi ditzakeguz adibidez blok de foie gras egiten dituguna, formato desberdinetan, baita ere egiten dituguz konfit produktuak, formato ere desberdinetan, eta gero daukaguz produktu freskoak, magreta, foie grasa eta antzekoak. Euskaber eta Delikas Basque Food Clusterreko bi enpresa adibide dira, elikagaien sektorekoak biak. Sortu zenetik, bazkide eta zerbitzu kopurua gora joan da, eta urte amaierarako 170 bazkide izatea espero dute. Tresna bikaina da euskal elikagaien sektorea indartzeko, batez ere, kalitatean oinarrituriko enpresa txikiak ezaugarri dituelako.